No, Soraluze berez herri industrial bazan, naiz da gaur egun industria gutxi eduki, baina nik Soraluzeri buruz esango negana da naiz da txikisa izan, herri oso bizitza dala, eta gero beti entzun du zulo baten bizi garala, ez da, mendiz inguratuta garelako. Soraluzeko honena herritarro garala, ez? Azkenean asko mugitzen gara, ez? Igual herri txikisa izatiak, ekarri da bena eta baliabide gutxi ukitziak, bakarri dau imaginazio eta talde lana, ez? Bultzatu dira, bolontrez asko dare, eta guan ekintza asko antolatzen dira herri mailan. Eta nik uste horrek itzen da bela berezi. Txarrena txikisa da eta zerbitzu asko falta ditu, eta egisa esan da, konpontzeko gauza asko dazka, baina, poliki-poliki, joango dira gauza konpontzen eta herri mailan gauzak itzen. Herri izan bertan erreka inguruak. Pila Zubiza, ero Pasioa, ero Plaza Zarra, herri izan zentrua. Eta gero dudabare mendigaina. Bertan parke megalitikoa bai daukau, eta dano dakagu lotura udisa gure mendigainari.